Uxue, hamarkada joan da literatur lan honen aurrekoa plazaratu zenuenetik, ordutik onainokoak dira narrazio bilduma hau osatzen duten ipuinak, denboraren joana antzematen da? Ipuinetan behaietan gerora irakurri ditudanean edo biltzen ibili naizenean, bai nabaritzen da momentu bakoitzean ze kezka neukan eta ez irakurtzen ari nintzen, segurazki, bai, idazteko modua aldatzen doa, zu aldatzen zaren einean, azten zoaz literarioki eta pertsonalki ere, pentsatzen du, bai. 10 urte horietan bizitzak markatzen du idazteko erritmoa, alegia norberaren bizimoduak eragina du? Bai, noski. Idazteko baino argitaratzeko agian. Idatzi beti egiten dut, baina normalean ez daukazu denbora argitaratzeak eskatzen duen, edo donik ez dauka denbora argitaratzeak eskatzen duen lanketa hori guztia egiteko. Eta agian ipuinerako joera ere azaltzen, egin batean ez guztiz, baina horrekin ipuina eramateko asko errazagoa da, edo berriro itzultzeko asko errazagoa novela bat baina. Bai. Ipuin guztietako pertsonaia da Lur, Madrilen bizi den emakume euskalduna da, horrek ez du esan nahi beti pertsonaia nagusia denik. Alde horretatik ikuspegi ezberdinetatik lantzeko ariketa izan da? Bai, hasiera-hasieran bazeuden ipuin batzuk beste ahots batzutatik, gutxi, baina gero hori liburua osatu nuenean edo ekarri nituen Lurren ahotsera, baina baneukan beldur hori, pixka bat ea monotonoa izango zen. Hori, saiatu naiz beste ikuspegi batzuk bilatzen, beti ez protagonista izaten, baina hala ere esango nuke agertzen diren ikuspegi guztiak daudela klase ertainean, mendebaldeko hiri batean, denak txuriak dira, badaudela antzekotasun batzuk ere ematen dituan beste ikuspegi horietan. Frustrazioa da narrazio bilduma honetako gaietako bat. Gure bizimoduaren gaitza da, ifrentzua, adierazle? Ez dakit gure bizimoduaren Lurren bai. Frustrazioa eta arrostasuna, gizarteak eskatzen diona, berak sinisten duena, berak alduena, talka horretan sortzen den frustrazioa, bizitzeko frustrazioa, egoteko ezintasuna edo funtzionatzeko ezintasuna, bai. Ez dakit gure gizartearena den Lurrena, bai, eta pentsatzen dut jende gehiago ere bai, nire alde hori askatzeko ere balio dit Lurrek, bai.